baina entzun zaitudan tamainan, kezkak gehitu egin zaizkit. Ez dudalako aurkitu, ez egindako balantzean eta ez etorkizunerako erronka izugarriei aurre egiteko indarrik eta ausardiarik eta determinaziorik. Kontserbadorea, aula eta norabidea zein den ez dakien gobernu baten nolabaiteko proposamena da mai gainean jarri diguzuna. Errealismoaren izenean zure gobernuak badirudi konformismo paralizantea eskaintzen duela. Eta erronka lortu ezinak proposatzea bezain arriskutsua da erronka zail, baina lorgarriak eskuratzeko alegin kolektiboari uko egitea. Zuk gaur 1800-era eraman gaituzu, 1962. urtean Kennedyk desafia bota zuen, Ameriketako Estatu Batuek hamarkada hartan ilargire iresteko erronka eginaz. Baina usnarketa bat gehitu zion, eta esan zuen, etzuela proposatu erreza zalako, zaila zelako baizik, eta interesatzen zait ausnarketa hori. Gobernu honek ilusio falta eta mobilizazio kolektiboa sortzeko eta bultzatzeko ezintasuna erakusten du. Begira, adibide batzuk jarriko dizkizut. Helburu bezala proposatu diguzu ikerketa eta garapenean Europako bataz bestekora iristea, duela gutxi gainetik geundenean. Langabezian 10%-ko langatik jaistea da helburua. Europako errekorra, baina errekor negatiboa, Urkullu jauna. Eskola uzteari dagokionez 7%-tik behera sendotzea planteatzen duzu dagoeneko 6,5%-ean dagoenean. Edo zer esan jaiotza tasaren 10%-ko hazkundeaz. Proposatzen diguzu berdintasunean indize hoberena duten 10 herrien artean sartzea, 9. gaudenean, baina 5. izan ginenean. Beraz, atzera egin dugu. Eta egoera honetan, lidergo falta horrekin, etorkizuneko proiektuak baino zu artifizialak iruditu zaizkit gaur hemen entzun ditudanak. Zu artifizial ez haratago dena den, kontu ematea tokatzen da, Urkullu jauna. Eta autokritika intza entzun dizugu, bai, entzun dizugu, baina ondoren, zure diskurtsoan, ez da horrelakorik izan. Dudarik gabe pandemiak baldintzatutako urte politikoa izan da aurrekoa. Euskal Herrian 5.925 pertsona hil dira. Eta gure maitasuna galdu eta bidali nahi diet guztiei. Badakigu zailtasun handiko kudeak eta izan dela pandemiarena. Baina zailtasun horren atzean ezin gara ezkutatu eta zorrotz hausnartu behar dugu hilabete guzti hauetan egon diren utxuneak edo egon diren gabeziak edo zuk esan dituzun akatsak irakaspenak ateratzeko. Irakaspenak ateratzeko, hau orain baino lehen ere esan dizut. Virusari aurre egiteko atzetik ibili gara. Gobernu honek ez du jakin pandemiaren momentu desberdinak eta hauek eskatzen zutena irakurtzen. Estrategia politiko komunikatiboa, estrategia sanitario zientifikoari gaindu zaio zenbaitetan. Irudia eraginkortasunaren gainetik jarri du gobernu honek batez ere neurri murriztaileetara joz eta koherentziarik gabeko erabakiak hartuz edo koherenteak ez izan da momentu batean eta bestean. Eta zertarako balio izan du Urkullu jauna COVID legeak? Zertarako balio izan du COVID legeak? Bazuk esan duzu segurtasun juridikoa eman behar ligukela. Baina ez digu ematen segurtasun juridikoa. Eta horrela, ezin ulertu ibili dira herritarrak, bere burua gero eta estuago ikusi duten osasun gintzako profesionalak, pandemia honen gordinenean, bere larrutan, bizi behar izan dituzten egoera larriak, bizi dituzten erresidentziatako egoiliar, senide eta langileak, edo neurri horiek kaltetutako sektoreak. Eta zu Urkullu jauna ikusi zaitugu asarre, beti besteak errudun zirelarik. Eta adibide argienetako bat da gaztei egindako kritika orokorra. Nik ez dizut ukatuko gazte batzuek, heldu batzuek bezala, bide batez esan da, portaera desegokiak, inzibikoak, oso desegokiak izan dituztela. Baina benetan uste dut deskalifikazio orokorretan erortzea, belaunaldien arteko tentsioa uspotzea baino ez dela. Gaztez asko hitz eginda, baina egiaz ez da ikusi edo ez da ikusi nahi izan, pandemia baten erdian gazte izatea zer den eta zer ondorio dituen. Eta nik ez dakit jabetzen garen desafekzio terminotan honek suposatu dezakenaz. Uste dut gazteen etorkizunaz eta hauei zuzendutako politikez asko hitz egin behar dugula, hain zuzen ere beraien etorkizunari argia emateko. Bestalde Urkullu jauna pandemia bakarrik kudeatzeko erabakia hartu zenuen. Zuen gehiengo osoa
gogorazi diguzue behin eta berriro eta behar bada hori da zuen ahultasunik handiena, bai Urkullu jauna. Euskal Herria Bilduk mai gainera eraman zizkizun hainbat eta hainbat proposamen erantzun ere etzen dituenak egin eta gero beranduago hilabeteetara lekuzkanpo eta kontestuzkanpo erabili izan dituzunak. Autua egin zenuen eta gauzak egin zitezken beste era batera. Ardurak konpartitzen direnean ondorioak ere konpartitu egiten dira, baina zuk ez dituzu ardurak konpartitu eta hori ardurak ez konpartitzea zure ardura da. Orain aldaketa bat behar da. Murrizketa utzetan oinarritu beharrean, neurri preventiboak orokortuz, herritarren alduntzea bultzatuz, sektore ahulenak identifikatu eta berrantolatuz, kaltetutako sektoreak berriz ere kaltetu behar baldin badira edo neurriak hartzen baldin badira sektoreak aseratik lagunduz, eta premiaz egin behar diren egiturazko neurriak behingoz gauzatuz. Osakidetza eta osasun publikoa garai berrietarako prestatu behar da. Uste dut, egiturazko neurriak hartzeko denbora galdu dugula tarte honetan, baina egin dezagun, lehen arreta, emergentziak, unitate epidemiologikoak, osasun mentala errepikatu egingo dut, gaixotasun kronikoak, pandemia aurretik premiazkoak zirenak eta orain ezinbestekoak. Aldaketa garaia da, eta aldaketa bera bihurtu da paradigma berria, eta horren aurrean Urkullu jauna, zure gobernuaren egonkortasuna, egonkorkeria itxura ere hartzen ari da. Aldaketa garaiotan, herri gisa erabakiak ez baditugu hartzen, itzulezinezko egoera batean topa gintezke. Ez gu bakarrik, gure ondorengoen etorkizuna dago jokoan. Dena ari da mugitzen, dena ari da aldrebesten eta gure eskemetatik aldatzen, eta gure ziurtasunak aldi dira amiltzen. Eta testu inguru horretan, herritarrak bertigoa nabari du, etorkizunarekiko beldurra. Eta etorkizunarekiko beldurrak sarri askotan involuzio autoritarioaren gorakada ekar lezake. Europako hainbat herrialdetan ikusten ari gara, eta Espainiako estatuan ere ikusten ari gara. Eta hemen enuka aipatu gabe utzi nahi, LGBT plus kolektiboa jasaten ari den eraso jarraituak, hemen eta hemendik kanpora, onartezinak. Eta lehenago esan duan duez agendak, batzuk gorrotu diskursoak egiten dituzte, eta gorrotoa zabaltzen dute, eta beste batzuek gorroto hori kolpe eta eraso izugarrietan bilakatzen dute. Gobernu arduratsu baten erronka, etorkizunari baikor begiratzeko moduko berme sistema berri bat eskaintzea da, herritarrentzako babes egitura sendo bat, ordena berri bat. Eta krisi klimatikoarekin batera, eta lasaiago hitz egingo dut aurrerago, ezberdintasun sozialen gorakada globalizazio neoliberalaren porrota ere bada. Eta hemen ere ez gaude horretatik salbu. Migrazio fluxuei, harrera egin beharra herri bezala ere oso garrantzitsua iruditzen zait, eta migratzaile itundaren sinatzaile garen einean, eta aldugun tamaina horretan obligazio bat. Eta aipamen berezia eskatzen du desoreka demografikoak. Jaiotzetasa minimo historikoetan dago, eta zuen gobernuaren familia itunak ez du joera hori irauli, kontrakoa. Egon ez diren gazte emantzipazio politikek uste dut badutela zerikusirik, eta ez dirudi gazteria legeak zentzurretan aurrera pausurik emango duenik. Erronka handiak ditugu, eta guk argi dauzkagu zeintzuk izan behar duten erronka horiei begiratzeko iparrorratz batzuk. Ekologia, feminismoa, elkar zaintza, justizia soziala eta gure kultura lurraldean errotutako identitate komunitarioa dira hain zuzen ere iparrorratzoiek. Eta eskubideak, eskubide guztiak pertsona guztientzako. Eta pertsona guztientzako eskubide zari naizela, aipatu nahi dut, lehen aipatu den bezala lasterbeteko direla 10 urte Aieteko bake konferentzia ospatu zenetik. Bide horri hartako puntu bakarra bete da. Gogoratzen dut, zu orduan Euskadi Buru Batzarreko presidente zinela, nola azpimarratu zenuen lehenengo puntu hura bete behar zala. Lehenengo puntu hori bakarrik bete da. Eta 10 urteren ostean esan dezakegu hobeto gaudela, ezin ukatu. Baina oraindik asko geratzen da, bake iraunkor eta osoa ezartzeko. Bizikidetzan baino irismen laburreko eztabaida eta ikamiketan murgildu gara, iraganeko errelato batean nahastuta, orainaldia eta etorkizuna hobetzeko aleginak alde batera utzita. Urratsak eman dira presoen bizi baldintzetan,
dispertsioaren mapak irudikatzen duen bezala, baina oraindik salbuespeneko politikak, legediak eta tribunalen mehatxuak jarraitzen dute. 13/13 epaiketa egiten ari dira egunotan Espainiako Auzitegi Nazionalean, torturapean egindako deklarazioetan oinarritutako makrosumarioa, tortura lekukotasun izugarriak entzuteko aukera izan dugu bertan, eta bada horren inguruan ere zera usnartu. Biktima guztiak aitortu eta erreparatu baino, biktima batzuekiko mailaketa eta bazterkeria instituzionala ere iraunkortu da. Eta uste dut hoietxek bideratzea eta behin betiko konpontzeko urratsak ematea ezinbestekoa izango dela bake iraunkor bat eta elkarbizitzan aurrera egiteko. Eta horixe da Euskal Herria Bilduren konpromisoa. Herri honetan gertatu den giza drama guztiontzako, etorkizun oparoa bat bilatzeko, giza eskubideak herritar guztion duintasunaren ardatz izatea. Esan dizut lehentxago, bazirela gai batzuk sakonago aztertu nahi nituenak, eta horietako bat klima eta energiaren erronka da. Izan ere, etorkizuna zari bagara Urkullu jauna, klima eta energiaz sakon hitz egin beharrean gaude. Evidentzia zientifikoak dudaz kanpokoak dira, eta bizitzen ari garen astinduak biderkatzen ari dira udarari begiratzea besterik ez dago, Kanadan edo poloetan edo mila adibide ez ditut hemen errepikatuko. Eta Urkullu jauna, ez gaude ongi kokatuta. Trantzizio energetikoaren gure atzerapena paradigmatikoa da. Eta hori gasari lotutako estrategia luze eta egoskor baten ondorioa da. Eta klima aldaketa eragiten duten isurien murrizketan datuak etxigarriak dira. Eta datu bakarrak ongi islatzen du zure jarduna, lehendakaria zarenetik Urkullu jauna, eta badire urte batzuk, apenas izan dugu isuri murrizketarik. Baina porrota humiltasunez onartu ordez, arazoa datuak bihurrituz ezkutatzen saiatzen gara. Saiatzen zara. Egoerak realitatearen gordaintasuna onartzea eskatzen du, eta erabakia ausartak hartzea, nazioartean, zein etxean, elkarlan sakona egitea. Transizio ekologikoak zu eta zure gobernua gainditzen duelako, guztion ardura dalako, datozen belaunaldiei eragiten dien zerbait dalako. Eta seinale argiak bidaltzen hasi behar dela iruditzen zait, neurri zehatzak, gas ustiak eta alboratu, hidrokarburos de Euskadi, behin baino gehiagotan hemen aipatu den bezala, finikitatu, energiaren euskal erakundeak negozio fosilak alboratu egin behar ditu, Europako CO2 isuri helburuak klima legean txertatu behar dira, ambizioa islatu behar dugu eta gure eskua zabalik duzu lan hori egiteko. Eta klima eta energia transizioa txukun egiteak beste gauza batzuk ere eskatzen ditu, hondakin politika adibidez, eta hondakin politika zari naizenez Urkullu jauna, Zaldibarri buruz esan duzuna ekarren nuke gogora momentu batean. Esan duzu zure erantzukizuna berriro gerta ez dadin saiatzea dela, baina zure erantzukizuna da gertatu denaren ardura politikoa aurkitzea ere, hori ere zure ardura da. Baina esaten ari nintzen bezala, transizioa txukun egiteak beste hondakin politika bat eskatuko du, eskatuko duen bezala mugikortasuna, etxe bizitza, elikadura, industria, lurralde plangintza, beste politika batzuk eskatuko ditu. Eta hau guztia kohesio soziala birrindu gabe. Beraz, ez da lan makala, ez dugu lan makala. Horregatik begira da alabearrez Madrilen eta Bruselan izan beharko badugu ere, argindarraren prezioen eskandaluzko gorakadaren aurrean neurriak hartu behar dira, Urkullu jauna. Hemen ere bai, bizi baldintza duina bermatzeko beste energiarik erabili ezin duen jende kopurua biderkatzen ari da, eta neguan eztanda egin dezake. Eta gure babes sistemak izan behar du zer esana larrialdi berri horren aurrean. Atzera bota zen diguten ongizate energetikoaren lege proposarena, baina han jasotakoa berrartu behar genduke. Hemen ere badaukagulako aukera eta badaukagulako erantzukizuna. Testu inguru honetan suspertze ekonomiko baten fasean sartuko gara, suspertze fase batean. Eta Europako funtsak gako izan daitezke, baina aurreko krisi eta pandemietan zerbait ikasi baldin badugu da, eta zuk ere irakaspenetaz hitz egin duzu, zer motako suspertzea nahi dugun, eta hori ere uste dut eztabaidatu egin beharko genukeela. Bestela gertatzen dalako aurreko krisian bezala batzuk beti ezin aurrera egin geratzen direla. Eta inor atzean uzteko moduko aurrera urratsak eman behar genituzke. Erabateko renovazioa hitz egiten duzu, baina berpiztu plana aurkeztu diguzu eta horrek ez du ezer berritzailerik. Arlo ekonomikoan zuen proposamena lehentxago pixka bat aipatu dut, erraz laburbiltzen da, aurrera egin nahi duzue, baina atzeraka
eginez, atzera urratsak dira hemen aurkitu ditugunak, langabezia tasa 110%-ean izatea ona dela saldu nahi diguzue, atzera urratxe bat denean, Europako bataz bestekoa gainera 107% denean, eta bereziki gazteak eta emakumeak pairatzen duten prekarizazioari aurre egiteko proposamenik ez duzu ekarri. Formular cualquier objetivo en materia de empleo para este país que no sea avanzar hacia el pleno empleo de calidad es no tener estrategia de empleo y más en un gigantesco escenario de relevo de mercado laboral con el masivo proceso de jubilaciones que se dará en esa década. 500.000 empleos, señor Urkullu, 500.000 oportunidades de hacerlo mejor. Espainiar estatuan indarrean dagoen lan legedia indargabetzea lehenengo urratsa da bestalde batetik, eta premiazkoa da prekarizazioaren ondorio zuzena diren lan istripuen kontrako talka plan bat ere. 120 pertsona baino gehiago hil dira Euskal Herrian azken 3 urteotan, eta izugarria da hori. Eta derrigorrezkoa da gutxieneko soldata gure herriaren bizikostuaren neurrikoa izatea eta ondorioz hemen erabakitzea. Bizi dugun iraultza teknologiko honen erdian, ikerketa eta garapenaren aldeko apustua ezinbestekoa da. Eta urteak dara matze Euskal Herria Bilduk esaten eragile ezberdinen arteko, eragile guztien arteko paktu handi bat egin beharko litzatekela barne produktu gordinaren 103%-a ikerketa eta garapenera bideratzeko. Ezinbestekoa dela iruditzen zaigu Urkullu jauna. Eta beste ardatz garrantzitsu bat digitalizazioa da. Zuk aipatu duzu digitalizazioa ere, eta gobernuaren estrategia zein den esan duzu, baina estrategia izen handi geratzen zaiola esango nuke. Digitalizazioa ez da ordenagailu batzuk erostea. Gure bizimodua goitik behera aldatuko duen prozesu bat da, gure DNA ikutzen ari dira, eta horrek arriskuak eta aukerak sortuko ditu. Gure herriak prest egon behar du aukera horiek aprobetxatu eta arrisku horiei aurre egiteko bizitza aldatuko digulako eta ezin dugulako onartu arrakalak ekartzea. Digitalizazioa eta ikerketa eta garapena dira politika industrial sendo baten oinarriak gaur egun transizio energetiko eta ekologikoarekin batera. Eta hori da benetan herri honetako industriaren alde apustu egitea. Urteak daramatzagu sustraitze funtsa eskatzen, baina ez da martxan jarri, eta urten ikusi dugu kanpoko funts putreen eskuetara alde egiten Euskaltel. Eta gero esaten diguzue championsean egongo garela. Egongo zarete aitzakian championsean, baina hau argi eta garbi aurre ikusi ziteken eta gertatu den gauza bata. Eta sektore askotan zailtasunak izan badira ere, ikusi ditugu beste hainbat enpresatan etzegokien ereak edo erteak martxan jartzen birusa aitzakiei bezala hartuz. Petronor, Tubacexeko langileak gaur goizean hemen ikusi ditugu, ITP, Aernova, H&M, eta zure gobernua beti egondra patronalaren alboan lerrokatuta eta gehiengo sindikalaren kontra. Zaintza ereduaz ere hitz egin behar dugu. Transizio politikak bultzatzea proposatu duzu zure hitzartzean, eta esango genuke orain arte proposatutakoari nolabaiteko osoko zuzenketa egin diozula. Dagoeneko uka ezina delako zaintza sistemaren gainbera. Erresidentzien inguruan zure aldetik azpimarratzeko bakarra protokoloa izatea bide batez esango dizut, aski ez iruditu zaitala. Baina dozin kasutan, desberdintasun sozialen sortzaile dira zaintzak, eta zuen autopolitikoen ondorioz feminizatuak, prekarizatuak eta gizonen makumen arteko arrakala sortu dutenak dira. Honi buruz ere hitz egingo dugu berdintasun legean, ezinbestekoa izango da honi buruz hitz egitea berdintasun lege horretan. Honek zaintza beharrezkoa den ondasun unibertsala onartzera behartzen gaitu. Zaintza familia ere mutik atera eta zaintza eta zaintzen duten erakundetzeak sortzea da herri bezala dugun premia handietako bat. Gizarte politikak hobetu egin direla esan diguzu, baina agian galdetu egin beharko genieke egoiliarrei, familiartekoei eta langileei. Eta babesaz ere hitz egin beharra dago. Gora egin dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan desberdintasun sozialek eta 22.500 pertsona gehiago daude pobrezia larri egoeran erortzeko arriskuan. Eta aukera leio bat ireki daiteke bizitzeko gutxieneko diru sarrera transferentzia osoa egiten baldin bada, eta etorri behar luke bere osatasunean. Diru sarrerak bermatzeko errentaren erreforman gure sistema propioa trinkotzeko eta zabaltzeko. Helburu hauek guztiak erdiesteko jakintzak, zientziak,
lehen lerroan prestigiatuta ondo ordainduta egon behar du, eta horren guztiaren oinarrian dago hezkuntza. Eta euskal hezkuntza geldialdian dago. Azken hamarraldietan herri ekimenez neurri handi batean erronkei erantzun bazaie, egun ez gara gai gure hezkuntza sistemaren eraikuntza prozesuan aurrera urrats tinkoak eman eta garrai berrietara egokitzeko. Aspalditik nabaria den arren COVID-19ak konstatazio bat azaleratu du, hezkuntza sistema agortua dagola. Ez da gai herri gisa ditugun etorkizuneko erronkei erantzuteko eta ikasleen heziketa behar guztiak asetzeko. Jaiotza tasen berakadaz, segregazio ezberdinez edo erabaki nagusiak hemen ezin hartzeaz ari naiz besteak beste. Baina gure ustez herri honek badu gaitasun nahikoa hezkuntza eredua birpentsatzeko eta berrasmatzeko. Hori bai, ezberdinen arteko elkarlan zintzoa bermatu behar da. Alderdien artean, hezkuntza eragileen artean, ikastetxeen artean eta herritarren artean konplizitate berriak sortu behar dira. Denbora eskaini behar diogu honi, Urkullu jauna. Eta Euskal Herria Bildutik hezkuntza hitzarmena lortzeko borondate eta konpromisoa berresten dugu. Euskararen egoera ere aipatu nahi nuke. Zati batean badauka hezkuntzarekin zer ikusia, baina hezkuntzari dana ez diogu eskatuko eta badira sortu beharreko beste ekosistema batzuk. Baina egoera, euskararen egoera aipatzerakoan sistematikoki jasaten ari den eraso onartezinak ere aipatu behar dituta labeharrez. Oso kezkatuta nagoelako. Ez da kasualitatea erasoak orain agertzea. Helburu politiko jakin bat dute eta argi eta garbi zerikusi zuena dute ultraeskuinaren oldarraldiarekin eta ultraeskuinaren mesedetan tokia galduko dutela uste dutenen leia politikoarekin. Dena lokazteko prest daudenekin. Euskararen erabilera bermatu behar dugu. Erronka da datozen aldaketa guztietara egokitzea eta eremu guztietara zabaltzea. Ekosistemak eraiki, hizkuntza politikak egokitu, tendentzia emergenteetara egokitu eta euskararen aldeko eragileek proposatutako bidean ekimena eta lidergoa hartzea ere tokatzen zaigu. Orain arte aipaturikoa jorratzeko berriro azpimarratu nahi nuke sektore publiko indartsu baten beharra, segurtasun sare publikoa zabaltzea ezinbestekoa da. Zentzu horretan eta eraberean ekonomiaren eraldaketa bultzatzeko eskuartze publiko zuzena ere beharrezkoa da. Konplejurik gabe, enpresa publikoak bultzatu behar dira topiko liberalak atzean utzita. Zerbitzu publikoen sarea zabaltzeko, sektore publikoa indartzeko eta eraldaketa norabidatzeko baliabide ekonomikoak behar dira. Eta horiek zergabidez egin beharko dira. Bada garaia zerga erreforma integralari ekiteko. Gure gizarteak behar duen babesa eta aldaketa estrategikoak behar bezala finantzatzeko. Zuk ez duzu aipamenik egin Urkullu jauna, baina orain hartu behar dira neurri estrukturalak, aurrean ditugun erronkei aurre egiteko, diru fluxua hundirik ez dagoenean erantzuteko. Zerga erreforma bat ez delako bi egunetan egiten eta ezinbestekoa izango delako. Inbertsio funtsa hitz egin duzu, zuk plantatu duzu aurremanenteekin egitea. Bueno, ba galdera egingo dizut, realista zen edo etzen Euskal Herria Bilduk zioena. Feika zen. Dirua bazegoen ala etzegoen pandemiaren gogorrenean osasungintza indartzeko edo sektore kaltetuak babesteko. Ba orain tokatzen dana da funts hoiek non eta zen norabidetan erabili behar diren. Zuk elkarlana aipatu duzu, guk Europako funtsekin elkarlana eskaini dugu eta ez dugu erantzunik jaso, baina ez da itxurakeria bat, eta erronka hauen aurrean berriz ere izango duzu elkarlanerako gonbite hori. Erronka hauei guztiak aurre egiteko gure erabakiak hartzeko gaitasuna behar dugu, eta ez dugu. Eta erabakiak hartzeko ordua iritsi da. Urteak daramatzagu debatea atzeratzen. Autogobernuan sakontzeko dei orokor bezain utxalak entzuten. Eta behin eta berritro, errealitateak erakusten du ez dugula aurrera egiten. Eta oraindik entzun behar dugu, kasu batzuetan, adibidez zuen alderdiko presidentearen aldetik ez daukagula presarik. Behin sanean egior jaunari, eternitatean egongo ginela. Baina orain, badaukagu presa. Ez dauzkagulako nahikoa instrumento, jendeak, herritarrak behar dituzten. Eta erantzuteko behar ditugun instrumentoak ez dauzkagulako. Hauxe da,
daukagun gobernua. Autogobernuaren higadura salatu eta alde berean erabakitzeko eskubideak erdiarora garamatzala esaten duena, PSOEk dioen moduan. Itxuraz bi aurpegiko gobernu bat, baina benetan egiaren orduan beti beto eskubidea onartzen duena, Andueza jaunak esaten zuen, autogobernu ponentziaren 180an ados geundela, aurrera egiteko gaitasunik ez baldin badago, edo aurrera egiten ez baldin badugu izango da gutxieneko batek, gehiengo bati betoa ezartzen dielako. Usted hoy nos ha planteado la reintegración foral plena. Y quisiera saber si esto lo ha consultado con su socio. Ze, 21. mendean, ez dakit, nahikoa da foruen berreskuratze osoa herri honi irten bide bat emateko? Eztabaida akademiko batetik harago nahikoa da, hori da sortzen zaidan lehenengo galdera. Baina la reintegración foral plena, decodificada en términos del siglo XXI, se llama Estado Vasco, señor Urkullu. Esto es lo que ha querido decir. Eta hori horrela baldin bada, hemen dago autogobernu ponentzia. Hemen daude autogobernu ponentziaren oinarri eta printzipioak. Guk zuekin, tatarte batean elkarrekin Podemosekin, onartu genituen oinarri eta printzipioak. Gu hemen gaude, Urkullu jauna. Ta nik galdetzen dudana da, zuek non zaudeten. Gehiengo honen aurrean, zer dion gobernu honek, edo gobernu honen zati honek. Eta errenuntzia bat ikusi dut zure diskurtsoan, Urkullu jauna. Erabakitzeko eskubidea zure hitzalditik desagertu eginda. Eta hori, kezkagarria iruditu zait, benetan. Horrek herri hau men egitera kondenatzen duelako. Eta horrek herri honi eztabaida bat ukatzen diolako. Begira, Urkullu jauna, 2015erako jarri zenuen zuk zerorrek data herri honi kontsulta bat egiteko. 2020erako erabakitzeko eskubidea egikarituta egongo zela esan zenuen. Oker ez banago, azkena gogoratzen dut, New Yorken, Kolumbiako Unibertsitatean. Eta galdetu nahi dizut, non dago zure hitza? Herritarren 60%ak inkesten arabera dio erabakitzeko eskubidearen alde dagoela. Horrek ez du baliorik gobernu honentzat. No nos hagamos trampas al solitario. Ustedes saben que ha llegado el momento de avanzar y de entrar en una fase resolutiva. Ha llegado la hora de decir la verdad. Si creemos en la democracia y en las decisiones que tome este pueblo o no creemos. Porque de eso se trata de democracia, de respetar la voluntad mayoritaria de este pueblo, de que todas y todos podamos defender y también materializar nuestros proyectos políticos democráticos si tienen el respaldo de la mayoría. Batzuk badute aukera hori, beste batzuk ez daukagu. Ez daukagu. Eta zure hitzaldian zehar gardentasuna aipatu duzu. Ba, gardentasuna esan dezaiogun herri honi zein den bakoitzaren proposamena. Nik berriro esango dizut. Euskal Herria Bildu hemen dago. Autogobernu ponentzian Euskal Alderdi Jeltzalearekin eta Elkarrekin Podemosekin batera zati batean adostu genuen oinarri eta printzipio hauetan. Amaitzera noa. Beharrezkoa da gizarte gisa zenbait helbururen norabidea modu partekatuan diseinatzea. Herri honetako energiak banatu ez daitezen, baizik eta beharrezkoa adostu eta xede horien inguruan konzentratu daitezen. Euskadi Next egitasmoaren azken bertsioan ageri den sarrerak, san izun aurreko batean ere iruditzen zitzaidala ondo islatzen zuela gure herriaren etorkizunak zein izan behar duen, baina ez du erretorika hutsa izan behar. Erretorika hutsa ez du izan behar. Ados gaude hor esaten denarekin, ikuspuntu partekatu horretatik abiatuta, aukera handiak sor daitezke. Egitasmo politiko behar ditugu, eta denbora agortzen ari da. La pandemia ha acelerado el desarrollo digital y quedan pocos años para realizar una transformación energética radical, para abandonar los combustibles fósiles, para reducir drásticamente las emisiones, si en verdad queremos evitar un trastorno climático fuera de control. Ataka historiko baten aurrean gaude, eta hiru iraultza ikaragarriren aurrean, ekologiko, energetikoa, digitala eta demografikoa, eta herri honen indargune guztiak norabide zuzenean jarri beharra dauzkagu. Eta badakigu nahitaezkoa dela ongi definitutako herri proiektu baten inguruan indarrak batzea. Gu
gure onena emateko pres gaude. Eta uste dugu hiru krisi handien aurrean, bost ardatz nagusiren inguruan, belaunaldien arteko itun bat eraikitzea derrigorrezkoa dela. Eta horrela adierazi nahi diogu herri honi. Bat, neutraltasun klimatikoa, euskal ehun sozioekonomikoa, erabat deskarbonizatzeko estrategia integrala. Bi, kalitatezko enplegu osoa, lan indarraren gareari, lan banaketari, soldata arrakalari edo lan harremanen aldaketei aurrea hartzeko. Hiru, zaintza sistema publikoa eraikitzea, zainketen kolektibizazioa bermatzeko, are gehiago genero arrakala areagotzearekin mehatxatzen duen errealitate demografiko honen aurrean premiazkoa iruditzen zaigu. Todo ello requiere un profundo sentido comunitario, sentido de pertenencia a una comunidad abierta y solidaria. Y en una época de desarraigo y crisis identitaria en la que, con la misma fuerza que necesidad, con la misma fuerza que la necesidad de seguridad material se manifiesta la de pertenencia, toda propuesta transformadora ha de estar engarzada con las creencias o la memoria más enraizada en el imaginario nacional. Y nos vale aquí el concepto de nación que propone Joseba Sarriamandia, un espacio de comunicación. Eta horregatik, generazioen arteko paktu horri beste bi bete behar batu behar dizkigu. Euskal hezkuntza sistema, Europako iparraldeko sistema aurreratuenetan inspiratua, benetako iraultza pedagogiko baten oinarriak jarriko dituena, hezkuntza akordio zabala, eta euskararen erabateko normalizazioa, gizarte euskaldun eleanitza lortzeko aukera aktibatuko duen hizkuntz politika baten aldeko itun nazionala. Hoiek misioak, misio hauek, heltzeko eta egikaritzeko erramintak behar ditugu. Horregatik aldarrikatu dut hain zuzen ere estatus berri baten beharra. Zoriontasuna hitz egin duzu, Urkullu jauna, eta nik ere jendarte, gizarte zoriontsu bat nahi dut. Hori da guztiok nahi duguna. Baina badakizu egungo gazteen 112ak baino ez duela uste bere gurasoak baino zoriontsuagoa izango denik. Horrekare agian zer pentsa eman behar liguke. Mila esker.